Hegalaburra edo atun gorria, ozeanoetako populatzaile handienetako bata. Igerilari bikain eta atletiko honek, milaka itsasmila egiten ditu bere bizitza zikloan zehar, bai ugaltzeko, bai elikatzeko. Atunak, 400 kilotik gorako pisua erdietz dezake. Atunaren haragiaren bikaintasuna delata, gizakiaren harrapakina izan da duela milaka urtetik. Kantauri itsasoan hegalaburraren harrapaketaren lehen aztarnak aurkitzeko, paleolitoraino egin behar da atzera historia. Euskaldunek itsasoarekin izan duten eta duten harremana zinez estua denez, Euskal Herrian hegalaburrari buruz hitz egitea, arrantzari buruz hitz egitea dela gauza jakina da. Udaberriaren erdialdean eta udan zehar, Bizkaiko golkoko urak benetako bizi estanda baten eszenategi bihurtzen dira, 100 milioi ale pelagiko txikiren jaiotzarekin eta geroko zabaltzearekin batera. Antxoa, sardina, txitxarroa eta bar. Hegalabur gozetiak Bizkaiko golkoko hegoekialdeko bazterreko uretara iristen dira helburu bakarrarekin, elikatzea. Orduan, Euskal arrantzaleak itsasora atera eta ekainetik urrira arte dirauen arrantzaldian aritzen dira. Euskal arrantzaleen eta hegalaburraren arteko harreman estua begirunean dago oinarrituta. Begirune horri esker, arrantzaldi mota honek oso egoera honean iraun du urte luzeen. Arrantzaleek hegalaburra harrapatzeko beita bizia erabiltzen dute. Horrela, arrantzaren iraunkortasuna bermatzen dute arrantza baliabidea arriskuan jarri gabe. Mediterraneoan eta Gibraltar itsasartean antzeko teknika erabili izan dute atunaren arrantzan. Almadraba esaten diote bertakoek eta feniziarren garaiez geroztik praktikatzen da. Dena den, hegalaburra gero eta jende gehiagori gustatzen zaio, eta azken urteetan itsas espezie honek jasan duen harrapaketa maila izugarri altua izan da. Atun harrapaketaren gorakadak ez du etenik. Eta okerragoa dena, atuna harrapatzeko erabiltzen diren sistemek ez dute espeziearen etorkizuna aintzat hartzen. Alik eta eperik laburrenean, alik eta etekin gehien atera nahi dute, espeziearen biziraupena kontuan hartu gabe. Hegalabur populazioa karpilatuak izan dira, eta arrantza baliabide hau kudeatzen dutenek ez dute jakin egoki erantzuten. Araudiak eta legeak sistematikoki urratu dituzten arrantza flotei nahi guztia egiten utzi diete, baliabidea gehiegi ustiatu eta espeziearen etorkizuna arriskuan jartzeraino. Mediterraneoan, mota guztietako gehiegikeriak egiten ari dira hegalaburrekin. Zerkoontzi industrialen jarduerak esponentzialki izan duen gorakada, Mediterraneoan gertatu den gehiegizko ustiaketaren arrazoia izan da. Inolako kontrolik gabe arrantzan aritu diren trenaontziak ahaztu gabe. Gainera, gizentze etxalde industrialak ugaltzearekin batera, hegalaburraren egoera amildegiaren ertzera iritsi da. Bizkaiko golkoan basurako euskal flotak egiten duen arrantza, orekatsu, arduratsu eta selektiboa da. Euskadiko arrantzaleen aldetik, hegalabur harrapaketek ez dute aldaketa handirik izan azkeneko 50 urteetan. Gutxi gora bera, urtean 2000 tona harrapatu ohi dituzte. Arrantza iraunkor eta arduratsuaren eredu ezin hobea dela ez dago dudarik. Hegalaburraren gehiegizko harrapaketak une dramatikoak izan ditu. Europako batzordeak esaterako hegalaburraren arrantzaldia debekatu behar izan du. Atun Atlantikoaren nazioarteko batzordeko zientzialariek darabiltzaten datuen arabera, gehiegizko arrantza benetan larria da. Bestalde, urteko harrapaketa kuota
hogeita amabi mila tonakoa izan arren, laurogeita amarreko amarkadaz geroztik, berrogeita amar mila tona baino gehiago harrapatzen dira. Europako estatukide batzuk, 2007 urteko kuota ia bikoiztetik hurbil egotea, berez nahiko esanguratsua da. Berriz ere, zintzoek ordaindu behar izan dituzte bekatarien erruak, kasu honetan, euskal arrantzaleak. Atun Atlantikoaren nazioarteko batzordeak, 2006 urtean egindako txostenaren arabera, ekialdeko hegalaburraren estoka bera eta bera doa. Azken urteetan egindako harrapaketak estokorren bideragarritasuna ziurtatu beharko luketenak baino hiru bider handiagoak dira. Gaur egungo egoera sortarazi duten faktoreak batez ere bi dira. Arrantza flotaren gehiegizko gaitasuna eta kontrol eskasa. Gauza korrela, nazioarteko batzordeak egindako azken bileran, hegalaburra berreskuratzeko hainbat urtetarako egitasmo bat mamitzea erabaki zuen. Erabakia, Europako Batasunaren 2007 ekainaren araubidean jasota geratu zen, araudi berri baten onespenarekin. Araudi hori onartzeak, zenbait betebehar eta baldintza ekarri zituen berekin. Euskal Herriko Baxurako arrantza flotaren jardueran eragin handia izan zutenak. Esaterako, izaera orokorreko betebeharrez gain, euskal arrantza flotak araudiaren eranskinean zehazturik dagoen disiplinari men egin behar dio, eta gutxieneko pisuaren azpitik dauden hegalaburrak kopuru jakin batean harrapatzeko aukera ematen die. Gutxieneko pisua 30 kilokoa da gainerako arrantza flotentzat. Euskal arrantzaleena ongi merezitako salbuespena izan da. Arduraz arrantzatzen dute, arrantza aparailu tradizionalak eta selektiboak erabiltzen dituzte. Itxas ingurumenari begirunea diote eta euren jardunean gardentasunez jokatzen dute. Zientzialariei esaterako mota guztietako datuak eskaintzen dizkiete, baliabidearen egoera iker dezaten. Beraz, 30 kilo azpitiko aleak harrapatzeko baimena jasotzea ongi merezitako saria edo salbuespena izan dela aitortu behar da. Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaritzak arrantza sektorearen lankidetza osoarekin baliabidea lehengoratzeko egitasmoa zuzen aplikatzearen garrantziaz guztiz jabeturik, ura abian jartzeko urrats guztiak emanak ditu egitasmoa indarrean jarrita ezpadago ere. Beraz, 2007 ekainaren bataz geroztik, beita bizia darabilten euskal arrantzaleek lanean jardun dute lehen goratze egitasmoaren disiplinari zorrotz jarraiturik. Hori dela eta, egitasmoa zorrotz betetzen dela ziurtatzeko, hainbat neurri hartu ziren eta hainbat ekimen jarri ziren abian. Azti Teknalia Fundazioaren, Kalitatea Fundazioaren eta IKATE Elkartearen lankidetzarekin bultzatu dira neurri guzti horiek. Atun gorriaren arrantzan diharduten beita biziko arrantzontzi guztien 20%an behatzaileak jarri dira besteak beste. Behatzaile horiek 81 itsasalditan hartu dute parte, 15 arrantzontzitan banatuta, eta atun harrapaketaren 20%a zuzen-zuzenean kontrolatu dute. Gainera, baimenduta dauden euskal portuetan lehorreratutako atun gorriaren 100%-i etiketatzeari ekin zaio. Guztira, 78.000 ale etiketatu dira, hau da, harrapatutako 1.600 tonatik 100%-a etiketatu dute. Araudiaren arabera, 30 kilo pisatzera iristen ez diren arrainak baino ez dira etiketatu behar. Halere, arrain guztiak etiketatu dituzte, haien tamaina kontuan hartu gabe. Historikoki, Hondarribiako portuan lehorreratzen dira atun gorriaren kopururik handienak. Getaria, Hondarroa, Lekeitio eta Bermeoko portuak datuzkio atzetik. Arrantzontzietan, programa informatiko bat jarri dute,
arrantza elektronikoaren kaiera du izena, eta bertan erregistratzen dira harrapatutako atun kantitateak, baita arrantzalekuak ere. Informazio hau aldian behin portura bidaltzen da, ontzi bakoitzaren eta guztizko harrapaketen jarraipena bermatu ahal izateko. Ale bakoitza, ontzian edo lehorrean identifikatzen da txartel zenbakidunen bitartez. Espezia, lehorreratze portua, arrantza aparailua, harrapaketa data eta harrapaketa lekua azaltzen dira. Portuan, ikuskatzaile talde batek etiketatua egiaztatzen du eta datu base batean erregistratzen du informazio. Egalabur.com web orriaren bitartez eta etiketan agertzen den zenbakiari esker, atunaren jatorriari buruzko informazioa ezagut daiteke. Harrapaketa egin duen ontziaren izena, enkantea egindako arrain merkatua, erabilitako arrantza aparailua eta harrapaketa eguna eta lekua. Kontsumitzaileak nahi aina informazioa eskura izateaz gain, kalitate ezin handiagoko produktu batez gozatzeko aukera ere badu. Izan ere, atunari tratu ezin hobea ematen diote, uretatik ateratzen dutenetik, arrantzontzira igotzen duten arte. Bizkaiko golkoan Egalaburraren etorkizuna bermatzeko, arrantza sektorearen eta Eusko Jaurlaritzaren artean dagoen lankidetza estua azpimarratu beharra dago. Itsasoetako espezie miresgarri hau desagertzea ala ez, etzaile askorik axola etekinak aldik eta azkarren lortzea besterik gogoan ez dutenei. Hori dela eta, arrantzaleak eta Euskal Administrazioa elkarren eskutik ari dira lanean, arrantza historiko honen etorkizuna bermatu nahirik.